Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu zenbaki osoen arteko biderketak eta zatiketak. Baldin badutugu bi zenbaki oso zeinu bera dutenak, orduan, egin behar duguna da biderkatu zenbakiak 3 bider 4, kasu honetan, 12, eta zeinu berdina denez, emaitza izango da plus. Bai? Plus 3 bider plus 4 da plus 12. Gauza bera, bi zeinuak hemen minus badira berdinak direnez, emaitza izango da plus. Beraz, 3 bider 4, 12. Minus 3 bider minus 4 da plus 12. Zeinuak desberdinak baldin badira, biderketa batean emaitza da minus. Hau da, plus 2 bider minus 3 da minus, eta orain 2 bider 3, 6. Bai? Beraz, laburbilduz, bi zeinuak berdinak badira, emaitza izango da plus, bai? Eta bi zeinuak desberdinak badira biderketan, zeinua izango da minus. Zatiketan gauza bera gertatzen da. Zeinuak berdinak baldin badira, zatiketan emaitza da plus, bai? Zeinuak berdinak badira, emaitza da plus, eta zeinuak desberdinak badira zatiketa batean, emaitza da minus. Beraz, orain zenbakiak zatituko ditugu. 35 zati 7 da 5, hau da, plus 35 zati plus 7 da plus 5, orain 20 zati 4 da 5, beraz, minus 20 zati minus 4 da plus 5, eta hemen, 8 zati 2 da 4, beraz, minus 8 zati plus 2 izango da minus 4. Bai? Gero gerta daiteke biderketa edo zatiketa bat baino gehiago izatea batera. Nola egin behar ditugu biderketa eta zatiketa hauek, bi osagai baino gehiago dituztenean, ba eskerretik eskubira. Hau da, biderketak eta zatiketak lehentasun berdina dute, beraz, eskerretik eskubira egingo dugu, bai? Minus 2 bider minus 7, emaitza da plus 14. Bai? Minus 2 bider minus 7, emaitza da plus 14. Orain, zatituko dagu, zati plus 14. Balen esan bezala, zeinuak berdinak direnez, emaitza izango da plus, eta 14, zati 14, emaitza da bat, plus bat. Bai? Bigarren adibidean, ikusten dugu bi zatiketa ditugula, beraz, eskerretik eskubira, beti. Bai? Beraz, minus 15 zati minus 3 da plus 5. Zeinu berdinak direnez, emaitza da plus. Orain, plus 5 zati minus 5, emaitza izango da minus bat. 5 zati 5 da bat, eta plus zati minus da minus. Bai? Bueno, eta azkeneko adibide honetan ikusten dugu parentesia daudela. Bai? Hau da, lehenengo egin behar, edo kortxeteak, kasu honetan egin behar dugu lehenengo gauza, kortxete hau, kortxeteak beti agintzen du. Kortxetearen barruan dagoen, bai? Lehenengoa. Orduan, hemengo dugu hau, lehenengo, orduan, plus 2 bider minus 5, emaitza da minus 10. 2 bider 5 10, eta plus bider minus minus. Zeinu desberdinak direlako. Azkenik, egingo dugu, plus 10, bai? Zati minus 10. 10 zati 10 da bat, eta plus zati minus zeinu desberdinak direnez minus bat. Bale? Ba, hau da, zenbaki osoen arteko biderketa eta zatiketei buruz jakin behar dezutena.